Urak dakarrena liburuan, Euskal Kostaldeko emakumeen bizitza kontatzen dut, 20 mendeetan zehar. Liburuan 35 historio daude, danak ezberdinak. Emakumeak ere ezberdinak dira. Gazteak, zaharrak, alargunak, batelerak, enpresariak, emaginak, bueno, oso desberdinak. Emakumeak gorde eta transmititu du Euskal Ondaria. Kostaldeko emakumeen bizitza ez ezaguna da. Eta orduan, bueno, momentu etorri da kontatzeko.